Kaixo denoi zemuseate, hemen gaude hurrengo gai batekin, Europako estatuak barkatu, liberalismo eta nazionalismoa. Oso labur bilduta, beste behin, ez pentsa sakontasun handirikin ikusiko degunik gaia. Oinarrizko elementuak ingo ditugu eta beste modu batean landuko ditugu hemen sortzen diren ideiak eta kontzeptuak, proiektuen bidez eta bar. 19. mendean jarraitzen dugu, gogoratu aurretik ere ikusi degula zerbait industrializazioan inguruan eta batez ere liberalismoaren inguruan, beraz horrez gera zentratuko, liberalismoaren nondik norakoan, baizik eta hori nola gauzatzen da, ze bultzatuko duen Amerikako Estatu Batuetako eta Frantziako iraultzak Europan enkartatuko diren olatu liberal ezberdinetan. Eta bestetik gehituko zaigun beste mugimendu bat, beste ideologia bat, beste gizartea aldatzeko elementu bat, berria, nazionalismoa izango dena, bai? Hirugarren bat ere faltako litzaiguke, aurretik zerbait aipatu dugun aurreko gaian eta aurrengo gaietan ikusiko duguna izango dela langile mugimendua, ezker mugimendua eta hortik sortuko diren sozialismoa, komunismoa, anarkismoa eta bar, baina hemen ez ditugu gehituko. Hala ere, kontuan izan, gizarte bat eta garai bat, luze hau bezala, sistema oso komplexua dela eta bertan parte hartzen duten ideologia, mugimendu politikoa, pertsonak eta barainian hitzak izan da, egiten deguna dela oso laburbiltze xume bat, bai? Oinarrizko ideia batzuk jasotzeko. Gauzak desiente komplikatuak dira eta sakontasun gehiagoz landu beharko dituzuen benetan sakonki ulertu. Ados? Hemen gehitzen dugu beste elementu klabe bat, bai? Nik garrantzia horri emango nioke, dela nazionalismoarena, ze bere eragina liberalismoak ere izan duen bezala, sakona izango da bai garaiuntan, bai urrengo mendean, 20. mende osoan, eta baita ere gaur egun gure gizarte hontan, bai? Urrutira junda, bai? Junta itxeste Txinara, Estatu Batuetara, Sudafrikara, zuen lekutara, etorri gurera, bai? Etorri Euskal Herrirare, bai? Eta nazionalismoak badu, presentzia sakon bat gure eguneroko politika, mugimendu eta identitate eta inkluso sentimenduetan. Beraz, gai kontu garrantzitsua. Ez naiz gehiago enrollatzen, goazen gaiarekin. Bale, 4 puntutan banatu dugu gai hau, lehenengoa pixkat adirazi oso modu zabalean, zeintzu diren iraultzaren eta Napoleonek egindako imperio horren erorketaren ondorengo ondorioak Europan. Bigarrena izango da nazionalismoa, ideologia mugimendu bezala sortzen denean nondik datorren eta zeintzu izango dituen bere ondorio oso zabalak. Hirugarren puntu batean aipatuko dugu justo lehenengo mundu gerra baina aurretik 19. mendearen amaieraldean sortzen diren lehenengo demokraziak Europan, Frantzia, Britania Handia, Herbeheretan eta bar, eta nola Europan bermoldak eta sakon bat dago imperio batzuk desegin egiten direla eta herrialde nazio estatu handi batzuk berriak sortzen ari direla, eta azken finean transformazio guzti hauek Europan zenolako eragina izango dute. Guazen banan-bana. Kontuan izan, aprobetxatu egin dudala gai hau, erabiltzeko bideoa ikusten dezuten entzat, eta ez audioa, teknika ezberdinak, eskemak, taulak, mapa kontzeptualak, edo egiteko laburpenak egiteko, bai? Euki zuen, adibidez berdinak nola landu hitzak ez zuen gai teorikoak, bai? Gogoratu beti, eskemak eta jasotzen dituzuenan ondo daudela, baina egokilena izango litzateke ondo ikasteko, zeuek egitea zeuen eskemak propioak. Zuen laburpen propioak edo egokien etortzen zaizuen teknika. Iraultza olatuak. Napoleonen ondoren, eta Napoleonekin gogoratu bere praktikan, ez dela bakarrekan konkista praktika bat, baizik eta ere dela modu berezi batean, modu autoritario batean, modu oso partikular napoleoniko batean zabaltzea ere Frantziako Errepublikaren balioak, iraultzaren balioak,
Bueno, pues sortzen den Europako monarkia guzti horietan, zanpatu egin dituna hasiera batean Napoleon, eta gero indar berrituz, bueno, pues Napoleonen kontra altxa, eta bigarren koalizio horretan lortu dutela, bigarren koalizioetan lortu dutela, gainditzea Napoleon, pues sortzen da kontrairaultza bat, bai? Kontrako mugimendu bat. Iraultzak ekarri dituen aldaketa guztiak Frantzian eta Europa osoan zehar, berdin dio Austrian, Italian, Espainian, buelta ematea eta bueltatzea aintzinako erregimenera. Hori izango da lehenengo planteamendua. Errepublika liberal horren printzipioen aurkako jarrera bat. Napoleonek lan handia egin zuen, 16 urtez barkatu, kasi Europa osora, bai, gerra eramanez, eta izugarrizko arrakastak izan da. 1815 urtetik imperio erortzen denean, bai, krisia hasten da Errusia eta Espainian praktikamente aldi berean. Europako etxe monarkikoek hartuko dute buelta eta kontrako jarrera hartuko dute. Bai? Antolatuko dute 1814 urtean Bienako kongresua, bertan Austria, Erresuma Batunea, Rusia, Prusia eta Frantzia bera, gobernu berria, bai, Napoleon ondoren sarriko dena, parte hartuko dute beste nazioekin batera, baina hauek izango dira indarra egingo dutena eta gaitasun izango dutena nahi duten Europa diseinatzeko, iraultza aurreko ordenera bueltatzen saiatuko dira. Hori da helburu nagusia. Hortarako hartu dituzte errege legitimoak, beraiek legitimotzat hartze dituztenak, Napoleonen aurreko zera horiek, eta aldatutako mugak ere berdefinituko dituzte. Napoleon da gainetik pasatzen den indar sekulakoa, bueltatuko dira, saiatuko dira berdefinitzen zeintzu diren mugak. Eta gainera saiatuko dira nolabait edo batez ere nazio potenteenak, esan ditudanak, Rusia, Erresuma Batua, Austria, Prusia bera ere, oraindik ez dago Alemaniarik, botere oreka moduko bat lortzen, beraiek kontrolatzen, Europako boterea. Garrantzi handiko planteamendua izango da Bienan egingo dena, suposatzen duelako kontserbadurismo, kasi absolutismaren bueltatzea, itzulera. Oreka saiakera sistema hori, saiakeran gelditu delako, ikusiko dugu zergatik, eta barruan baditulako, konpontzen ez diren gatazka hasi oso garbi batzuk. Besteak beste, ideia liberalak zabaltzen hasiak direla, hasiak ziren lehenago, baina Mare Magnum honekin asko segiago zabalduko dira, eta zaila delako, jendea gelditzea, berdin dio Elizak ze plan hartzen duen, monarkia absolutistak ze planteamendu egiten dituzten, edo alderdi kontserbaden zer egiten dituzte. Jendearen gaina piztu da, liberalismoak dakarren, printzipio, askatasun elementu horiek. Eta gainera gehitzen badiogu, ekonomikoki eta industrialki aldaketa sakona gertatzen ari dela Europan, eta horrek gizartearen aldaketa ere suposatzen duela, burgesiaren gorakada besteak beste, hor gelditzea ezinezkoa bilakatzen da. Taula bat, bideo ikusten dezunerako erabilidet, beste estilo bateko laburpena aurkitu dezakezuelako hemen, horri bakar batean aurkitzea puntu ezberdinak, 1820, 1830, 1858an ditugun olatu iraultzaile ezberdinak lantzeko. Oso laburpen motza da. Gai hauek askoz esakontasun gehiagoekin ikusi daitezke, laburpen bezala mendituzue. Ulertu behar dugu prozesu bat bestearen gainean sortzen dela. Lehenengoak jaiotzen dela aurreko hazien gainean. Ez du arrakastagirik izango, baina gelditzen dira ideiakor, mugimendu horiek, zabaltzen doaz, urrengoak gehiago, nolabait edo prozesu bateratzeaila da. 1820 urte inguruan, Bienako kongresuzi sortutako neurri konservadorean aurkako mugimendu handia daude, gehitu gartzaioia, gero azalduko dugu mugimendu nazionalistak ere sortzen direla, Errestaurazioarekin, jende desientez dago konforme, burgesiak besteak beste, eta ikusi ditugun aurretik iraultzek, izan dute, esan dudan, zabaltasun prozesu hori, askatasuna, berdintasuna, eta holako ideiak jendearen gan ekarriz. Horrek egiten du,
gehiago daude, baina behintzat ikusiko ditugu iraultza ezberdinak egotea, adibidez, Espainiakoa datorren urtean bigarren batxiloan ikusiko dizue indar gehiagorekin, 3 urtean lortuko dute 1800ko konstituzioa berresartzea, Fernando Zazpigarrenari derrigortu egiten diote, bestela ez zuen egingo, bai bere absolutista zelako, baina bakarrik 3 urte irauten du. Portugalen eta Italian antzeko mugimenduak daude. Italian gehitzen zaio, bakizue Italia estatu ezberdinetan sakabanatuta dagoela, eta hor ere lotzen da, nazio baten pentsamendua, nahi izatearen pentsamendua, oraindikan urrun dagoena, bai? Hauek ez dute arrakasta gehiegirik, baina esate zuen bezala usten dute poso bat, usten dute kultura bat, bai, eramango dura hamarkada beranduago gehitzen zaizkionean beste arazo batzuk, adibidez arazo ekonomiko potentea, krisi handiak, bai, erreformak egiten dituztenean gobernu kontserbadorek ez dutela arrakasta gehiegirik edo ez direla jendeak behar bezain beste dituen reformak izango, erreakzio berri bat sortzen da, konservadurismo, absolutismo horren aurka, eta ikusten ditugu Frantzian, Belgikan, Polonian mugimendu berriak. Esanguratsua, Frantzian adibidez, errege ciudadanoa, herritarra edo sortzen dela, bai? Gero ez da horrela hain ciudadanoa izango, baina errege izateko beste modu bat edo hurbilduko du, gertatuko da, bai? Herritik hurbilago dagoen errege bat, Luis Felipe izenekoa. Belgika berriz, ja hemen ikusten dugu nazionalismoaren planteamendu hori lortzen du iparraldeko herberetako eta Britainia Handiarekin bat egiten zuen lurralde hortatik independentzia lortzea. Poloniak denbora gutxiz, ez da urtebetera iristen, baina Errusiatik independentzia lortuko du. Bai? Ikusten duzue liberalismoa txertatua dagoela beste ideologia batekin, nazionalista dena. Nazio baten, estatu nazionala izatearen jendearen desioarekin. Eta iritsiko da, denbora bat beranduago, 18 urte beranduago, oso ezaguna izango da, 1848ko iraultza, deitzen da herrien udaberria, nolabait edo, itxaropen berriak sortzen dituen mugimendu izango delako Europa osoan zabaltzen dena. Bai? Aldarrekatzen dira, eskatzen dira askatasun zibilak, eskubide nazionalak, imperio handien kontra, erreforma sozial eta ekonomikoak, industrializazioa aurrera doan inean, herritar xume askok, langile askok, enpresetan, beraien bizitza baldintzak ez dituzte hobetzen ikusten eta hasten dira antolatzen, sindikatuetan, partio politikoetan eta bar. Nahi gabea oso zabalduta dago eta tensioa oso potentea da leku guztietan, batez industria gehien dagoen lekuetan. Eta gainera, esaten izuen, ideia liberalak nazionalistekin bat egiten dute eta autodeterminazio nozioa sortzen da herritar askorengan. Hemen, ezberdinak diren lau planteamendu egin dizkitzuet, alde batetik Frantzian bigarren errepublika bat iritsiko da, ez die konbentzitzen Luis Feliperen hurbiltasun hori, are gehiago nahi dute, eta bigarren errepublika iritsiko da. Alemania egingo du lehen bateratze saiakera, Alemania ere zatituta dago, Austriar imperioaren menpe praktikamente dagoen, Prusia da estatu potenteena, eta lideratu egingo du Alemaniako estatu ezberdinen nolabaiteko estatu bakar bat izatearen nahi hori. Italian antzeko zerbait gertatuko da, Austriaren kontra, Frantziaren kontra nahiko dute lehenengo saiakera bat Italia bateratzeko, oraindik ez da iritsiko, baina laizter bai. Eta Austriar imperioaren barruan, imperio zar bat, batez ere Balkanetan, sortzen ari dira kultura, hizkuntza, erlijio eta kasi etnia ezberdina daukaten mugimenduak. Atzo, desente eslaboak, Errusiar nazioak ere lagunduko dituna, Austriar imperiotik atera nahi dutenak. Orduan hor, ikusten dezuenez, ari da sortzen Europan mugimendu oso potente bat, gehienak zanpatuak izango direna mugimendu hauek, baina etorkizunerako ari dela sortzen oinarri batzuk, nun erreforma liberal oso sakonak ekarri beharko dituzte, eta nun mugimendu nazional independentista oso potentea sortuko dira Europako mapa guztiz aldatuko dutenak. Aurrera eginez, zeintzuk izango dira ondorio nagusiak kasu honetan. Hauen artean faktore sozioekonomiko, politiko eta ideologikoak aurkitzen ditu. Alde batetik,
industrializazioak duen eragina, hiri hazkundeen eragina, idei ilustratuak noski izango dituztela ondorioak eta liberalismoa nolabait edo edatu egiten da Europa osoan zehar. Eta horrekin batera, jaipatu dugun nazionalismoa gehitzen saiola ekuazio honi. Sortuko da, gero eta zabalagoa den, gero eta sakonagoa den herritarren nahigabea eta aldaketa baten nahi hori. Batez ere, alde batetik aukera dutenek nolabait edo beraien bizitza baldintzak hobetzeko burgesia bat pixkanaka zabaltzen doana eta nahi dutena bere alderdi bai ekonomiko bai politikoa garatu gizarte askeago batean, eta bestetik aipatu dizudan elementu hori, bai hemen ez degula oraindik jarri, baina beste faktore bat bezala agertzen dela industrializazioak sortzen dituen langile klase zabal horiek nahi dituztela beraien baldintzak hobetu. Gehitzen badiogu, bai zatituta daudelako, bai imperiopean daudelako, sortzen direla edo ja existitzen zirela, baina indartu egiten direla ideologia nazionalistaren bidez, identitate partikular batzuk nahi dutena beraien estatu nazio propioa eratzea, aurkitzen gera iraultza olatu hauekin, esaten nuen bezala olatu bakoitza hurrengoaren oinarria izango da, eta beti gehienetan jasoko du alderdi konservadore gobernuetatik errepresio horrek bultzatzen du oraindik indar gehiago eukitzea mugimendu hauek. Azken finean, honek suposatuko du antzinako erregimenarentzat erronka bat galdu egingo duna, desegin jungo da aintzinako erregimena, bestetik nazionalismo sentimendu hien igoera egongo da eta mugimendu oso importantea izango da, estatu berriak sortuko ditelako Europan, aipatuko ditugu hain batzuk. Beste batetik potentzia handi batzuk aurretik bazirenak, beste batzuk sortzen jungo direnak, Britania handia Frantzia, Imperio Austro-Hungariarra, krisian sartuta dago Imperio Otomandarra, ere saiatuko dira etengabe politikan sartzen, bata bestea besten, oreka mantentzen, eta azken finean iraunkorra izango den ondare bat sortuko da, etorkizun hurbilean eragina handia izango duna, eta gatazka oso handietan amaituko duen. Hurbil dakaguia ikus dezakegu lehenengo mundu gerra. Goazen hitz egitera nazionalismoari buruz. Nazionalismoa, beti gogoan izan, momentu honetan ere oso presente dagoen planteamendu bat da, posible da zuek ere horrelako ideologia, sentimendu, identitate bat sentitzea, bai? Ideologia bezala sortzen da momentu honetan, kultura, hizkuntza eta historia komuna duten pertsonen eskubide bestela. Ikusiko dugu bi modu daudela, bi tradizio daudela nazionalismoaren barruan, oinarrian sortzen da horrela. Estatu nazio subirano propio izateko eskubidea dugu, nolabait edo historia komun bat, hizkuntza komun bat eta kultura komun bat, inkluso etnia komun bat daukagun pertsonak. Hori izango da sortzen den mugimendua momentu honetan. Bi iturri ezberdi daude. Batzutan gaur egun, batzutan ez, gehienetan gaur egun nahastu egiten direnak. Orduan, komeni da ezberdintzea, eta zuek erabaki halako planteamenduak gaur egun nola erabiltzen diren. Alde batetik daukagu Frantziarra eta bestetik izango genuke Alemaniarra. Frantziarra, ezin da beste moduratera izan, iraultzarekin eta errepublikaren oinarritik edo abiatzen da, sortzen da subenetasun nazionalen kontzeptutik, herritarren arteko kontratu bat, adostasun bat. Jatorria hor dago, nazia sortzen da, herritar jakin batzuk adosten dutelako, sistema politiko komun bat eraikitzea. Nolabait edo unibertsalista da kasu hortan, edo zeinek erabaki ezake hori. Eta balioak dira hainbestetan entzun dituzuenak, askatasuna, berdintasuna eta nahitasuna. Gero praktika ikusiko dugu, baina balioak printzipioz ari gara esaten hasiera batean nolakoak dira. Honek albideratzen du nolabaiteko integrazioa. Ez da nortasun historiko bakarrik, edo ez da nortasun kultural edo hizkuntzakoa, baizik eta tokiko nortasun horien gainetik dago
erabaki bat, bateratze prozesu bat, eta horrek laguntzen du, etnia desberdinak, kultura desberdinak, inkluso erlijio desberdinak dituzten pertsonak, sentitzea, identifikatzea, adostea, bai, hiritar, herrialde berdineko hiritarra direnak, bai. Hor dago nazionalismo plante bat. Hau da, lurralde batean dauden pertsonek erabakitzen dute, nahi dutela estatu nazional bat eraiki, eta ze motako estatua eraikiko dute. Alemaniarra gehiago identifikatzen dugu normalean, markatu. Ez zera honekin, kontzeptu nazionalista honekin, eragina handia du garai hontan, artea ikusten baezue, lantzen baezue, literaturare bai, erromantizismoarekin. Bai? Gehiago du zer ikusia, espirituarekin, espiritu nazionalarekin. Kultura, folklorea, hizkuntza komuna, dira espiritu hori, espiritu komun horren, historia komun horren froga. Bai? Herri bat, hobeto esan da izatearen froga edo. Zatiketa politikoak egiten du hontan ere indar egitea, edo zanpaketa politikoa ere bai. Etnia bat, kultura bat, erlijio bat duen herriak zanpatua sentitzen baldin bada beste herri boteretsuago baten menpe dagoelako, edo zatitua sentitzen baldin bada bere antzekoak diren herritarrak estatu ezberdinetan dodelako sakabanatuta, edo alakoren bat, horrek ere egiten du, nolabait edo sortzea identitate komun horren behar, bai? Jatorria, esango genuke, kasu honetan, frantziesean, balimazan, Frantzian, balimazan, erabaki bat, herritarren erabaki bat, eta kontratu bat, kasu honetan, ezin da erabaki, da naturala. Daka jatorri etniko-kulturala. Bai? Naturatik, izaeratik, izatetik sortzen den ez egitetik, ez erabakitzetik. Hor ditugu bi elementu klabeak. Gehitzen badiogu, liberalismoari iraultzei, kontzeptu nazionalista hau, aurkitzen gera, Europan momentu honetan, 19. mendean, kasu batzuk independentziara jotzen dutela, estatu nazionalak sortzen dira, beste batzuetatik urruntzen, bai, ateratzen, eta beste batzuk dira justo kontrakoa. Edo kontrakoa baino ezberdinak dira, bai. Kabanatuta dauden elementu kultural, etniko, religioso batzuk, bai, batzea erabakitzen dute momentu konkretu bat. Independentzia kasu esanguratsuenak, hor jarriko izkitzuet, hor dakazue, bide ikusten izatenak, hauek erabakitzen dute autodeterminazio eskubideari edo planteamenduari heltzea, kulturana, erlijioa eta etnia komuna izaten dute normalean, eta erabakitzen dute beste herrialde batetik edo beste imperio batetik banatzea. Hor jarri izkitzuet, gehiago daude, baina esanguratsuenak, dakazue Grezia, Belgika, Polonia, Bulgaria eta Serbia. Oso azkar, Grezia otomandar imperiotik independitzatuko da 1821-1830 bitartean, gerra luze eta odoltsu baten ondoren, maldan bera krisian dagoen imperio otomano batetik. Belgika berriz, erresuma batuetako herberetako independentzia lortuko du, kultura, hizkuntza eta erlijio ezberdina dakatelako, matxinada baten bidez, 1830 urtean, ikusten dezue zer ikusia dutela ere bai, iraultza olatu liberal horiekin. Poloniak berriz, Errusiatik aterako da, oso denbora gutxian, bai, ez da momentu bakarra izan horrelako planteamendurik egingo duenik. Bulgaria eta Serbia, lehen Grezia esan dugun bezala, beste modu batean, hauek Errusian laguntzarekin kasu batzutan, ze etnikoki eslavoak direlako eta kulturalki, erlijiosoki harremana dituztelako, otomandar imperiotik aterako dira, ies egingo dute mende amaieran. Lurralde hontan, Balkanen inguruan, aurkituko dugu etengabeko espazio gatazkatsua dela. Potentzia handiek indar eta interesa handia daukate, nazionalismo ugari dago, alde eta etnizidade handiak daude, eta oso espazio gatazkatsua izango da ikusiko dugu lehenengo mundu gerrara arte, eta ondoren ere bai. Aldiz, ere ditugu bateratze kasuak. Guztiz aldatuko da Europako paisaia, sortuko dira gaur egun hain ohikoak egiten zaizkigun bi estatu berri. Alde batetik 1871 urtean markatu, Otombo Smirna eta Prusiarnoen eskutik sortuko da Alemania,
estatu ezberdinen batura bat bilakatzen dena potentzia nagusienetako bat Europaren erdian, eta badakigu etorkizun hurbil batean arazo larrietara eramango dula Europa eta mundua, eta bestetik hegoaldean, Europako hegoaldean Italia. Erdiarotik badakigu erresuma ezberdinak daudela, beti ere ez denak, baino batzuk potentzia handien menpe egon direnak, eta kulturalki garai hontan risorgimento esaneko mugimendu bat dago, eta Victor Manuel eta Garibaldien figuren eskutik eta gerra eginez Austriaren kontra eta Frantziaren kontra eta bateratze mugimendu bat eginez 1830 urtean monarkia berri bat ezartzen dute eta Victor Manuel jartzen dute Italia bateratu baten errege. Beraz, bi mugimendu ezberdin, baina ikusten dezue oso garai mugitua dela. Ondorioak, lau ondorio ateatzen bali maitugu, 19. mendean indar guztiz eragilea izango da nazionalismoa, Europako mugak berregituratu egiten du modu sakon batean, nazioarteko tensioak asko handitzen jungo dira, bazetozen handiak, baina ez dira lasaituko, Napoleon gerran ondoren eta Bienako kongresu ondoren berehala berriz ari dira potentzien arteko gatazka, oreka, aliantza mugimendu horiek gertatzen. Leku gehienetan, herrialde guztietan, esango genuke, identitate nazionalaren berpizkunde bat, bultzakada bat, gorakada bat biziko da. Garrantzia handia emango zaio historia komunari, hizkuntza komunari, folkloreari, halako elementuei. Eta azken finean ari gerana ikusten da, gatazka, etorkizunean oraindik gatazka hauek handiagoak ere izango direla, ez dira konpontzen. Egiten diren erreformak, akordioak, paktuak eta orekak ez dira nahikoak. Gertatzen ari den mugimendu guzti honei erantzun egoki bat eta oreka edo lasaitasun edo espazio baketsu bat eskaintzeko. Eta berehala 20. mendearen hasieran gizue dazkagula lehenengo eta ondoren 2. mundu gerra. Eta hortxe gaude, gatazkak, Europa 19. mendean esan genezake etengabeko fluxu egoera batean aurkitzen degula, guztiz mugitua den lurraldea da, etengabeko eraldaketa baten erdian dago, eta murgilteketa hortan laburbiltzeagatik zer den gertatzen den guztia, aipatuko ditugu, alde batetik esan ditugun iraultza liberalak, nazionalismoaren gorakada hori barkatu, betiko potentzian eta potentzia berrien arteko tensio hori, imperioen borroka beraien mugak, beraien lurraldetasunak mantentzeko momentu kritiko batean, industrializazio eta modernizazio prozesu bat eragiten dula aldaketa izugarri bat, alde batetik demografian, beste batetik demografia hori nola banatzen dan espazioan, eta langile mugimenduetan, gainera teknologiak aldatzen du garraio bideak, komunikazioak, askartu egiten da guzti hori, gerra ere bera aldatu egiten du teknologiak, beraz aurkitu ditugun gerrak etorkizunean ez dira momentu hontan gertatzen ari direnak, hori koste handia izango du. Azken finean, nolabait edo 19. mendearen amaieran, mende zail baten amaieran aurkitzen gera ezinezko oreka batean. Gerra txikiak, konfliktoak, gatazkak, hemen, baina ere gerra giro bat. Ohitu egiten da, esango genuke gizartea, ohitu egiten dira militarrak, ohitu egiten da kultura sortzen da, militarista izango genuke. Eta ejertzitoek ohitura hartzen dute politikan parte hartzeko, estatu golpeak emateko, Espainia adibidez oso kasu nabarmena da, horrena datorren urtean ikasiko ez. Ezinezkoa da oreka hori, eta min baino gehiagotan esan dizudan bezala, honek amaituko du 20. mendeko borroka bortitzen oinarri izaten eta dramatikoa izango den elementu batekin. Honek ez dukentzen, ere garai hontan itxaropen izpi zabaltxamarrak agertzen direla. Berriz ere taula bezala bide ikusten nahi izatenak, sortuko dira lehenengo demokraziak, ez dira demokrazia plenoak oraindik, baina bide hortan jartzen direnak. Lehen demokraziak edo
nolabait edo sortzen dira iraultza liberal hoiek borrokan absolutismoaren aurka. Aipatu itzakegu argi eta garbi Frantzia eta Britainia handia, Herbehereak ere bai. Momentu batzutan esan genezake saiakerak daudela beste herrialde askoetan, baina ez dira ere demokrazia plenoak izango. Jatorria garbi dago, eta garapena, behar du elementu asko, bat izango dira konstituzioen zabalkuntza, monarkiak bere boterea mugatua sentitzen dute, bizi dute, bai, monarkia konstituzionala sortzen da, kasu batzutan inkluso errepublik sortuko dira, herritarren eskubide zibilak deklarazioak egingo dira, eta boto eskubidea pixkanaka zabaltzen joango da. Horrekin batera, aldaketa potente bat aurkituko dugu, bai, bigarren reitsa sortzen denean, Alemania bateratu bat, 1871 urtean, esan dugu, Europako paisaia guztiz aldatuko du, Prusia izango da bultzatzaile nagusiak, keda herrialde nahiko militarista bat. Bai? Von Bismarck izango da Alemaniak duen politikaren planteatzaile nagusia, beak nolabait planteatutako realpolitik ideiaren planteamendua egingo du, kanpo politika praktiko bat, bai? Eta hortarako aliantzak egiten hasiko da. Aliantzak bultzatu, Europa erdian, beraien preeminentzia bultzatzeko Frantziaren aurka. Sortzen dira blokeak izango genuke, etorkizunean nahiko gatazkatsuak izango dira, eta oraindik ez ditugu landuko, hurrengo gaietan landuko ditugu. Horrekin batera, genitun, aintzinetik, orain dela urte pila bat dituzten imperio plurinazionalak, zarkituta daude, politikoki ez dira gai modernidadean guzti sartzeko, eta gainera dakaten arazo potente bat izango da, barruan herrialde edo nazio beto esan da asko dituztela, eta horrek tensio handia sortuko ditula. Bai Austria, bai Errusian adibidez, hau garbi dago arazo bat izango dela. Beraien artean ere tensio handia daude. Barne tensio handiak izango dituzte, etengabe borrokatu beharko dute mugimendu independentisten kontra, eta bestetik esan dituen bezala egiten dituzten erreformak, ez dira zabalegiak, sakonegiak, eta ez dituzte benetan arazoak konponduko baizik eta atzeratu agian. Azkenik, jaipatu degulen ditugu Balkanak eta daukagu Turkiar edo Otomandar imperioa. Europako gizon gaixoa deitzen zaio, bai? Aintzinako urte asko dituen imperio bat, oso zaharkituta dago, krisi sakon batean sartuta dagoena, oso ahulduta, eta desegiten ari dena, bai? Eta horrek bultzatzen du, sortzen du, aipatu ditugun mugimendu guztiekin, esaten zaio polvorin bat, bai? Espazio bat Balkanen inguruan oso gatazkatxoa izango da, eta gainera kanpoko potentziek, Austria, Hungria, Frantzia eta beste batzuk ere Britainia handia eskua sartu nahiko dutenak. Horrekin batera, aipatu ditugun independentzia prozesuak eta batzuk lortuko dutenak. Serbia, Bulgaria, Grezia garrantzitsuenak. Prozesu guzti hauek esan dugu 20. mendeko liskarretara eramango gaituzte. Amaitzen dugu, laburbiltzeko. 19. mendeko Europa, eraldaketa garai sakon bat da, aintzinako erregimenen amaiera suposatzen du, eta demokrazia berrien eta estatu-nazioen berrien sorrera. Aldi berean industrializazio sakon baten erdian dago, ekonomia, teknologia, garraioak, komunikabideak aldatu egiten dira, eta horrek dinamika sozialak eta laboralak izugarri aldatuko ditu, eta horrek bultzatuko du ezker mugimenduen sorrera, eskubide laboralak exigituz eta gatazka sakon bat sortuz Europa osoan zehar. Aldi berean nazionalismoak, bateratzeak eta autodeterminazio prozesuak bultzatuko ditu, badakigu zeintzu diren, eta horrek eramaten du, guzti honek eramaten du tensio geopolitiko oso sakonak egotera. Oraindik ez dugu aipatu, aurrera aipatuko dugulako, baina gainera Europar potentzia hauek lasterketa bat daukate kolonien inguruan.
oraindik ez dugu aipatu besterik ez dugu egingo eta ez dugu azalduko. Honek guztia eragin global bat izango du. Garbi dago eragina ez dela bakarrik Europarrentzat momentu honetan, Europarrek daukaten potentzia eta zabalkuntza alderdi guztietan haratago eramaten du. Bai, hau jungo da kutsatzen, zabaltzen mundu osora. Eta holaxe, hemen utziko dugu, espero lagungarria izatea, esplikazioak eta bar, ez badira, ez kasurik egin, eta gelako zearekin gelditu, esplikazioekin gelditu, eta punteekin. Ados? Oso ondo izan, aio.